ez. Libre. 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 Represiorik ez. Libre. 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 Paiketarik ez. Libre. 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 Argazkiak dira begi erretinetan, izoztu zaizkigu bihotzeko arresietan. Laranja kolorez eskuak elkar lotutan, horrela doazen bideak maitasunez margotuta. Libre. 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 Jazarpena gelditu. Konpromezuz elkartasuna. Auzoan nahi ditugulako, libre. Etxean nahi ditugulako, libre. Libre, epaiketa politikorik ez. Desobedientziaz, libre. Itxaropenaren lehioak zabaldu dira, askatasunaren haizea heldu da Euskal Herrira. Herri arresitik zuri arresiraino, ametsak iristen dira, edo noraino. Epaiketa politikorik ez. Libre. Represiorik ez. Libre. Askez bizi. Libre. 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 Herri arresiak, askeguneak, ekimen desobedienteak, guztiak dira euskaldunoi ukatzen edo urratzen zaizkigun eskubide zibil eta politikoen alde borrokaren perla laranjak. Euskal Herria libre izan dadin, euskaldunok libre izan gaitezen. Elkartasunetik konpromisora pasatzeko pres gaudela adierazten duten desobedientzian oinarrituriko herri ekimen berriak dira hauek guztiak. Auzoan 4 inputatu gaude, espetxeratzeko arriskuan, eta aldi berean 3 txoko daude ixteko arriskuan. Hemen auzoan bereziki Alde Zaharrean otsailaren 15 eta 16ko astebukaeran herria suazi eta ikatz biltokia libreguna ospatuko dugu. Esan bezala 3 txokoiek ere ixteko arriskuan dazkagu, eta egunean zehar burutuko ditugu ekimen eta bazkari eta dena delakoak.